37. orrialdeko 25. ariketan eskatzen digute simplifikatzeko erro horiek. Gogoratu, orain arte ikusi ditugu, erroak zelan alditugun idatzi berreketa eran, barkatu. Gero berreketa eratik, erroketa erara berriro, eta pausu batzuk hortik. Erroan arteko bidekaketak zelan egiten diren. Egingo izango da, egingo otena gainera. Lehenengo kasuan, berreketaren idatita eta ikusi zelan simplifikatzen den hor, eta gero zelan getatzen den erroketa eran, eta hortik, ikusi zer egin behar dan, paus hori emon barik simplifikatzeko erroak. Lau erro, 3 berbi. Gogoratu, hau aldugula idatzi, berreketa eran, berretzailean, bi laurden da. Errotzailea, izendatzailea bihurtuta hor. Bi laurden alda simplifikatu. Zati bibiak, ez? Eta, bat biren geratzen da. Eta gero, 3 ber bat biren, azken da, erro 3. Vale? Zer aldugu ikusi hemen? Lau eta bi hauek, hau da, hemen dauden biak, simplifikatu ditugu zati bi eginez biak. Beraz, hemen bertan, aldugu egin zati bi biak. Eta zuzenean, ipini hau. Ikusi, pen. 12 erro, aber 8. Izango zen, 8 12. 8 eta 12, biak zati lau aldugu zein. Beraz, hori egin ondoren, 12 zati lau 3, eta 8 zati lau 2. Hola miratzen da. Bardin, 5 erro, aber 15. Bardin, 5 eta 15 zati 5 aldiren ez egin. Zer geratzen da? 5 zati 5 bat. Bat alde izan errotzailea? Ez. Hori gertatzen dean zer da? Erroa desagertzen dela, fijatzen basarie, 15 bosten geratuko zan, aber 15 bosten, eta hori da, aber 3. Hau da, erro honetatik, kanporatu aldugu, barruan doen guztia. Paketeak eginez gogoratzen duzuen. Horren, aber 3, egingo genuke. Bale? Erroa desagertzen da. D. 8 erro, aber 2, beber 4. Oin arte bakarrik eukitugu berreketa bat erro barruan. Hemen ditugu bi berreketa. Berretzaile bi desberdinekin. Simplifikatzeko, berretzaile bi horiek gehi errotzailea, danak 3-ak, zati zenbaki barreinak badira egiten dugu. Kasu honetan, zati bi aldugu zein danak, beraz. 4 erro, A, bider, B berdi geratzen da. Eren kasuan, hemen ez da dago, erro baten erroa, eta gero, berreketa batekin. Zer aldugu egin? Erro baten erroa, bidertzen dira errotzaileak, 12 erro, aber 8, eta orain, 12 eta 8, simplifikatu, da justu B kasua ez? Zati lau biak eta 3 erro aber 2. Beste aukera bat zengo zen, 4 erro aber 8, paketeak egin egatzen da aber 2. Omen dagoena. Eta ezin da simplifikatu gehiago. Eta azkena, hemen izkinan ingot. 3 erro aber 6 beber 9. Kasu honetan, zer gertatzen da? Berretzaileak handiagoa dira errotzailea baino. Beraz, aukera daukagu kanpora ataratzeko. Eta gainera, 3-ak, 6, 9 eta 3, zati 3 dira egindanak. Zatiketa hori egiten badugu, errotzailean bat geratuko zen. Lehen izan dugu, hori gertatzen denean, da, erroa ezagertzen dalako. Beraz, zer geratzen da? Edo paketeak eginez, edo zatiketa horik egin ondoren, bat geratzen denez desagertarazi zerroa, 2
eta P berri. Vale?